Ez da pentsiaike perkainekin bururatzen, banka aldude eta urepeleko pilotaren historioa. Pilota soro batean hartzen da, bote luzean. Mendian edo karrikan edo plazan edo zein lekutan. Garzela, gu beti zautu du Garzela. Jonen urtean nun abila perkain filma egin ginuen, atseman ginen azkenean perkain. Baina gure perkain zahartu da eta hilda 1834an. Ordean gure galdea da, perkainekin bururatzen ote da, aldude urepele banka eta kintoko pilotaren historioa. Ez bat erez, eta hori da bigarren dokumentalaren gaia, perkainen haritik deitu duguna. 5 parte izanen ditu, lehenik, gure lehen galdea da, nola hartzen ziren lehenago pilotan mendi horietan. Eta botaluze eta horako otzuetan. Filma horta ikasten da, eta hor ikusiko dugu, pilota partida bat, lehengo maneran egina, filmatu duguna, Zaharrek segikoek antolatu zutena, perkain elkartearekin, eta Eliande Alfagoren esplikazionekin. Bigarren partia da pilota soroen itzulia bezala eginen dugu, badira dotzenat bederen, baina bat partikulazki, Garzela, Frantxoa Bidaurreta, aldudarrak, San Francisco bizidena aspaldiuntan, bere aurdenborako roitzapenak emaiten dauzkigu. Gero aldudeko plaza, hori ere behar dugu kondatu, eta partikulazki Laxua. Laxuan zen denbora hartan, pilotan hartzeko manera nagusiena. Eta aldudarrak ziren ikararriko pilotariak gisa hortan. Eta bazituzten sekurako lehiak partikulazki bastandaren kontra. Orduko partida handienak ziren, oai eman dezaun Real Madrid, Barzaren kontra balira bezala, ordean zen, afixa handiena aldude bastanen kontra. Eta finituko dugu, gure historioa, bankan Gabriel Martiren izeneko batek, 1876an sortia, Argentinara joan zen, eta han asmatu zuen paleta. Eta historio hori guk eziginakien, eta misterio hori ziratu dugu, berriki bankan antolatu dugun egun baten bitartez. Hortan bururatuko da historioa, ez dugu denak egiten ahal, ordean izanen da 3 bat, eta 4 bat, baina berkozi pazientzia pixkat hartu 2 urte bederen.